Kaixo, arratsaldeon. Polita izan da 14. talde honen sagarra nola taldea? Jo taldearen abestia. Ongi etorriak ikusle-entzule preziatuak. Berriz ere mendea besobatza hemen gaitu zuen. Gaurko honetan, historia bat kontatzera gatozela. Nikomez maitea. Horretarako, gure kantuen osagarri hemen izanen ditugu erreka taldearen dantzak. Eskerrik asko, plazerre bat zuekin hemen batera egotea. Baita ere, hemen ikusiko ditugu gure taldekidea Estertxok bere irudimena eta sormena eta eskuen trebetasunekin egindako artelanak, zorionak, Estertxok. Gu ere beste modu batean ikusiko gaituzue akaso. Eta ezinbestekoak historio izateko. Bertan parte hartzen duten pertsonaiak aurkeztuko dizkizuet orain. Hemen duguna Itoliza, gizon bizkor eta sendoa. Bere honan dagona, Kateani, antrefin eta xarmangarria. Eta azkenik gure Nikomez, oberran Nikomez maitia. Ikusirik zurezko panpin bertzerik ez dira, baina musikarekin batera bizia hartuta, pixkanaka, bizia hartuko dute. Eta historia honetan murgildurik ikusiko dituzuen. Bai, ongeitu duzuen. Zurezko panpinak errandu eta bizia hartzen dutela ere. Baina nahi zuen, hau ez da Pinotxoren ipuina. Hau, guk ilusioz eta gogoz prestaturik zuen gozamenerako unet ekarri dugu historio zoragarri da. Horregazko da historia, hasieran ikusiko dugu hemen Kateani kantatzen, Itoliz begiratzen. Gero aldiz, Itoliz kantatzen, Kateani begiratzen. Biok elkar ezagutzen, biok elkar maite mintzen. Eta ni ere historia honetaz maite mindurik nago. Horregatik sentitzen dut, nahiko nuke bai, baina ezin dizuet gehiago kontatzena. Gainera guztiomekin oso gorespagarria da. Orain, pilota hori orain, talde eder honen teilatuan dago. Eskerrik asko.
Tengo sin ninguna voz, ¿eh?
Ikusioak hasiera ongi esplikatu dizuen, nola hasi den gure ipina, hiru pertsonaia horien orduan. Itolis, Nikomez eta Kaianik. Luis Arakurren Itolis obra bezutu. Eta obra hor, zugarri ederra izanagatik. Zugarri gogorra ere bada. Momentu batean, semearekin, Nikomezekin, aterako da arantzara gure Itolis, eta alako batean semeak guretara erariko da. Aitak eragin dugu, eutxi, Gomez, podéis escuchar esa frase, eutxi, Gomez. Obrak hortxe bukatu behar duela irudik. Baina beti diote arrantzale jendea, izugarri jende, esperantza dunak alaia dela, beti errakote. Hasieran ikusi duten hori, nola ezagutu ziren ekan. Eta poliki, ezpat arantza bat gabestuko dugu. Eta Itolis obra ere, horrela esen bukatuko da, ezpat arantza alaia. Komentatzea aztu zain, Mendu Wester, bera da, tantini egunetan egin dituna. Baina gaur, momentu honetan, arte lan bat egiten dugu, kantuak neuten dugu.